Hamarrekoa. Donostian, 2025ko Kontxako banderan, hamarrekoa izan da beste behin Tolosaldeko arrauntaldeko nesken kirol jarduera. 2025ko Euskotren Ligako bigarren postua eskuratu eta gero, arraun denboraldiari amaiera ezin hobea eman diote. Hamarreko nota borobila litzateke beraz, merezi dutena. Ramon Erostarbe entrenatzailearen gidaritzapean, denboraldi urte oso bat, entrenamendu eta prestaketa gogoretak hementsuak eginez. Hamarrekoa aldez aurretik egindako dena. Azpimarratzekoa eta nabarmentzekoa, konpetizio eta kompetentzia guztien gainetik, taldea kanporuntz isladatzen duen rollo ona ikusita, gaientzen den hamarreko adiskidetasun bikaina. Eta horretarako ezinbestekoak, itzalnean lan egiten duten taldeko ordezkari, garraiolari eta beste guztiak. Beraiek gabe, jai genuke eta. Ez dutu beraz, bi bostekoak, eskuak, eta jaso dezatela merezitako hamarreko txalo zaparra da. Aipatu beharrekoa bikaina izan delako ere, Tolosaldeko arraun klubeko jarraitzaileen babesa. Estropada guztietan izan baitira banderak astindu eta animoak ematen. Eta beste urte batez, beste behin, funtsezkoa taldeari eta oro hartakeri, denboraldi honetan modu batera edo bestera, babesa eta laguntza ekonomikoa eman dioten erakunde eta enpresa guztiak. Behondeiela. Hamarrekoa ere, segundutan noski, Tolosaldeko arraunklubeko traineruak, lehen jardunaldian Donostiako arraun lagunak taldeko arerioa erekiko, pilatutako atzerapena. Bikaina izan da Kontxako estropadaren bigarren jardunaldian, Tolosaldeko arraunklubeko traineruko neskak, emandako hamarreko erantzuna eta egindako alegina. Taldekiden bihotz taupadak baretzearekin batera, sentsazioak partekatzeko bat egiteko unea litzateke. Hausnarketarako, baloraziorako unea proposa izango dira eta 10 arrazoi. Eta harrotasuna sentitzeko gutxienez atzamar bakoitzeko arrazoi bat egon daitekela ziurtatu dezake. Bota beraz, hamarrekoa, egindako denboraldiak eta emandako amaierak horrela baieztatzen duete. Lortutakoak, bizi izandakoak, merezi zuen bai hamarreko ospakizuna. Bapatean, goizean zehar jasandako 10 estutasun eta korapiloak lertu dira, eta ez 10, baizik eta 100 emozioei eta malkoei bidea emanez. Eta bizipen horretan bidaia eramangarriagoa eginez, egunerokoan Tolosaldeko arraun taldeko nesken aldamenean egon diren, nahitanahiezkoak diren, senitarteko lagun eta bestelakoekin hamarreko festa mundiala ospatu dute. Mila esker neskak eta jarraitu etorkizunean ere maila bera eman eta herritarroi gozarazten. Biba zuek!